Bai, arratzalde hon dan hori. Segurazki, udal honetan eman ditudan 9 urte terbietan gehien kostauko zaidan diskursua dau. Pentsatzen duten guztia eta sentitzen duten guztia ez dut esango, astirik bez neuk eukiko. Baina esango duten guztian bai pentsatu dut eta bai sinisten dut. Azkenengo egun hauetan irakurri ditut oindala 9 urte eta hilabete. Lehen aldiz bozeramaile gisa aritu nintzenean pleno honetan orduan esandakoak. Uste dut gaur beste modu baten esango nitxuala orduan esandakoak, baina ez naiz lotzatzen esandako ezertaz. Gaurko aukera nahiko nuke aprobetxatu eskerrak emoteko. Eskerrak emoteko egun hauetan ulertu dut beste dimisio batzutan, ez guztietan, baina beste dimisio batzutan zelan bihotzetik gertuko personeri emoten zeizkien eskerrak. Eta gaur uste dut estreinakoz nahiko neuke. Hemendik eskerrak emon urte guzti hauetan momentu saietan naiz eta igual ulertu ez gertu egon diran personeri. Eskerrak emon nahiko netzazen bebai Eibarko udaleko langileeri. Uste dut langile konprometituak dirala eta badakitela politiko zerbitzu publiko duin bat merezi dutela Eibarko herritarrek eta horretarako daudela lanian. Eta nahiko neuke nire azkenengo egun honetan bebai, aprobetxatu Amaiak beste askotan egin daben bezala, gogoratzen udal honetako lan baldintzetan badauzkala udal honek erantzun gabeko egoera injustu batzuk. Eta konpondu behar diala lehen bailen. Eta dia udal honetan gitxien kobratzen duten langileak, emakumeak, horiek guztiak. Eskerrak emon nahi dizkiot Eusko Alderdi Jeltzaleari. Eusko Alderdi Jeltzaleak birritan jarri dau konfiantza nigan alkategai bezala, eta birritan jarri dau gutxienez konfiantza nerekin batera udaltaldea osatzen dutenengan. Lideratzeko proiektu eraldatzaile bat, herri honentzako, etorkizunerako proiektu bat eta proiektu alternatibo bat. Eta konfiantza horregaitzik beti egongo naiz eskertuta, eta harro abertzale bezala. Abertzale bezala, esan nahi dau herria maitatzen dala, eta herri bat ezin leike maitatu, herri bat errespetatzen ez bada. Gaur be fobietaz hitz egin da, eta gaur egun oraindik ere, jeltzale izatiak, bada fobiak jasateko, arrazoi bat, zoritxarrez. Eta uste dut hori, gizarte bezala, behin betiko gainditu behar dugula. Eskerrak emon nahi detzadaz Eibarko herrixari, Eibarko herrixandako lan eitxia hori handi bat izan da. Uste dut, asko emoten saiatu naizela, baina asko zaundizagoa izan da, jasotako guztia eta batezbe jasotako maitasuna eta benetan dinot, unkitutan ahola jasotako maitasun guztiaz. Saiatu gara zintzo lan egiten, zintzuak izaten gure posizioetan, zintzuak izaten naiz eta batzutan eztabaidak gogorrak izan gehien bereiztu gaituzten proiektuetan bebai, adibidez Errebal, adibidez Txonta edo adibidez Paseua, baina era berian saiatu gara aurrekontuak adosten, proiektuak adosten, akordioak lortzen, eta Eibarrendako gauza onak eitzen. Akordatzen nintzen egun hauetan nan bulegoaz edo aparkalekuez, igogailu batzutaz, edo naiz eta guk proiektuak adostu ez, ekialdearen birgaitzea agenda politikoan guk sartu gendualako. Uste dut Eibarrek erronka haundixak dauzkala aurretik eta horrek elkarlana eskatzen dabela, eta epe luzerako begirada eskatzen dabela bebai. Uste dut bebai kargo publiko baten gaudenok, oraindik, azken minutuak, zaudetenok. Uste dut onena emon behar dugula, eta politikatik bizitzia gauza zirkunstantzial bat izan behar dala. Eta politikarako bizitzia dala,
dagokiguna udalean lanean gauden bitartean, beti emondako hitza errespetatuz. Uste dut erronka handiak daukala udal honek. Erronka handia daukala Eibar erakargarriago bat eitzeko, lan aukera gehiago egoteko, ze ezin leike aberastasunik banatu, aberastasunik sortzen ez baldin bada. Eta uste dut, bizitzeko leku hobe bat, bebai, lortzeko erronka daukala. Aurrera, enbiar dau Eibarrek, bere balioetan sakonduz. Ez neuke nahi bukatu nire udal taldekide izan direneri eskerrak emoten. Bide ilunetan askotan itsasargi izan zarete. Askotan itsaso bortitzetan arraunlari bebai, eta inoiz ez dut ahaztuko zuekin hemen Eibarren alde emondako etapa hau. Etapa bat itxi itxen da, ulertzen dut ez dagokidala neri etapa horretan Eusko Alderdi Jeltzalearen lidergoa eukitzia. Uste dut etapa berri bat irekitzen dela udal honetan, eta benetan, espero dut, oinarte egondana baino jarrera irekiagoa egotia, desberdin pentsatzen dutenen ideiak aintzat hartzeko. Ez dinot esaten, ez dinot esango aurrera eramateko, baina bai aintzat hartzeko. Benetako elkarlanerako kultura bat egotia udal gobernua eta oposizioaren artean. Sorte ona desio detzuet guzti hori, uste dut zuen sorte ona Eibarko herrixanen sorte ona izango dela. Ez neuke nahi bukatu barkamenak eskatu gabe uste duten entzako hemen geratu behar nintzala bukaera arte. Barkamenak bete gabe geratu diran hainbeste gauzatarako. Baina pentsatzen dut agur izateko momentua iritsi dela. Udal honek zinegotzi hoiei insignia bat emoten die da maskinatuan, nik bete pentsau izan dut zinegotzi garen bitartean erabili beharrekoa dela Pinaui harrian. Ondoren emoten digute, egisa esateko horia ez da insignia hori jasotzea, horia izan da zinegotzi izatea. Nire bizitzako horerik haundienetakoa izan zen zinegotzi akta onartzia estreinakoz 2015an. Orduan, sekula pentsauko ez nebana, izango zen hor areketa haundixaua, izango zala zinegotzi aktari uko egitea. Hemendik aurrera eibartar bat gehiago izango naiz, beti izan naizen bezala, izango gara, biok. Eibartik edo Eibarren eta euskaratik mundu justuago bat eraikitzen saiatuko gara beste leku batzutatik. Edozein kasutan uste dut jakin behar dela noiz zein dan zure lekua. Eta gure lekua hemen orain amaitzen da. Agur. Bueno, eskerrik asko, un placer y espero que tengáis muchísima suerte. Y seguimos con el último punto del orden del día. Ruegos y preguntas.